Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ekonomiak formarik aldu. Bai, gure ekonomia lineala da, baina zirkularra ere izan daiteke. Eta zeinak enkajatzen du hobe gure planetarekin? Ekonomia lineala ez da posible mugatua den planeta batean, baina ekonomia zirkularra naturari berez egokitzen zaion forma da. Gaurko saioan, ekonomia zirkularraz arituko gara. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei, Orabideako erreka eta Artxuriko zoikaztegiak azken 5.000 urtetako informazioa gordea duen altxorra baita. Nafarroako iparraldean, muturrean, sorgin, lamia eta iratxoei buruzko kondaira ugariko lurretan, historiaren oihartzunez, fede dogmaz eta herri jakintza handiz zipriztindurik, informazio iturri guztiz baliosa topatuko dugu gure iragana ezagutzeko. Izan ere, Orabideko errekako zoikaztegi moldeko eremu ezeek, eta batez ere, Artxuriko zoikaztegiak azken 5.000 urte honetako informazioa ematen digute. Hortaz, arraz baliosak dira biodibertsitatearen, geologiaren eta historiaren ikuspuntutik. Eta gaurkoan Natxo Irigoyen Iriartekin gaude, egunon, Natxo? Egunon. Bera nupeko irakaslea da, agronomian, ingurugiroan eta holako gaietan, eta gaur ekonomia zirkularraz, gero eta gehiago entzuten den kontzeptu horretaz arituko gara, eztala, Natxo? Horrela da. Nonbaitet ikasteko, ekonomia zirkularra erraten dugu. Ekonomiak formarik du? Pues egia esaten, ekonomiak ez du formarik. Ekonomia grekeratik datorren hitz bat da, eta zen nahi du etxearen antolamendua. Hemen daukagu gure etxea, ez? Ikusten dugu gure Iruña, gure landa eremua, gure unibertsitatea, eta hemen ikusten duguna, edo ikusi aldena da, materialen flujo bat. Materialak mugitzen dira alde batetik bestera. Eta hori bai, forma bat izan alduela. Ados. Mugitzen dire materialak hemen eta... Hori da. Ikusten dugu adibidez eraikuntza, garabi bat, mugitzen, porlana, ladreiluak, materialak, kotxeak ikusten dira, garraiatzen ari direnak gauzak leku batetik bestera. Eta hori bai mugitzen dela. Eta zehazki erran dugu forma duela, gure ekonomiak, Natxo, ze forma du? Formarik du gureak? Bai, badu forma eta tamalez, azkenengo 100 urtetik onera gutxi gora bera, forma lineal bat dauka. Ze esan nahi du honek? Hartzen ditugula baliabideak naturatik, landa eremutik, naturatik orokorrean meategietatik, arroietatik, eraldatzen dugu gure fabrikatan, gero konsumitzen dugu, eta bota egiten dugu edo zuntzitu egiten dugu errausgailu batean edo zabortegi batean. Orduan material horrek, materialen fluxu hori forma lineala dauka. Eta forma lineal hori gainera gorantzko norabidean izaten da, beti entzuten da, hazkundearen historia, ekonomiak hazi behar duela, ez dakit hori historian beti gertatu den, gure ekonomiaren ezaugarri bereizgarri bat den? Bale, hazkundeaz, beti lotu dugu garapena hazkundearekin. Eta gauza bada, bereiztu beharko genuke zer den hazkundea eta zer den garapena, gauza diferenteak dira. Hazkundea da, gerota gauza gehiago erekitzea, gerota eraikin gehiago erekitzea, gerota auzo gehiago erekitzea, gerota baliabide gehiago kontsumitzea. Eta hori ezin daiteke luzaro jarraitu horrekin. Zeta gure planeta mugatu honetan horrek mugak ditu.
Ados. Bai? Beste gauza bat da garapena. Garapena zer da? Garapena da handitu gabe gure beharrak modu egokiago batean azetu. Vale. Bai? Eta gure beharrak azetu eta ongizatea sortzea. Hori da garapena. Garapena eta hazkundea batera eman daitezke, edo eman daiteke bata edo bestea, edo biak. Edo biak. Bai? Beraz, Nacho, nik entzun dut haunditzetan ekologisten mantra bat izaten da ez da posible hazkunde infinitua mugatua den planeta batean. Ados zaude horrekin? Hori argi eta garbia da, argi eta garbi dago, hori ikusten dugun bezala, Iruña bat, edo beste herrialde bat, edo beste hiri bat, ezin daitekela jarraitu handitzen etengabe. Etengabe. Bai, eta, karo, planeta honetan gero eta jende gehiago gara, eta dauzkagun baliabideak dauzkagunak dira, eta ez gehiago. Claro. Bai, orduan mugak daude alde hortatik. Baliabide asko mugatuak dira. Eta horrek, nolabait, kolokan jartzen du gure ekonomiaren zentrala den dinamika bat, ez? Zeren dena mugitzen da pixket hazkundearen nozio horren arabera, eta erran nahi dut, erratea hazkundea ez dela posible mugagabe, hori da zerbait potentea esatea gure ekonomientzat, ez dela? Hori da 20. mendeko ikuspuntu bat. Ekonomia kolonialista batetik gentozela, lehen gaiak merkeak ziren, jende gutxi ginen planetan, eta kontsumitzaile amorratuak gutxi ziren. Bai? Gertatzen dena gero eta azkeneko 40 urteetan bikoiztu egin da, populazioa mundu mailan, eta kontsumitzaile amorratuak ez dira bikoiztu, laukostu egin dira. Bai? Gero eta jende gehiago gaude hartu eta bota sistema konsumista honetan bizi garenok. Orduan, karo, ezin dugu horrela jarraitu. Bai? Sistema hori hazkundearena baliogarria izan da, garai batetarako eta ongizate mail bat ziurtatu digu. Baina hemendik aurrera ezin dugu horrela jarraitu. Eta planetak ja ari da adierazten seinaleak bidaltzen dizkigu esanez, horrela ezin dugula jarraitu, aldatu behar dugula, eta hazkunde alde batera utzi, eta heldu behar diogula garapenari. Hain zuzen, Nacho, aipatzen duzu, naturak ematen ari dizkigula seinaleak, gure ekonomiaren forma lineal horrek ze inpaktu nagusi sortzen ditu ingurumenean? Zein dire gure sortzen ditugun kalte nagusiak? Bueno, kalte asko ugari eta badaude batzuk sektorialak, baina badaude beste batzuk orokorrak direnak. Bai? Orokor horien artean bat oso garrantzitsua eta oso agerikoa dena, guztiona otan dabilena, aldaketa klimatikoa da. Heldu gara maila batera zeinetan gure jarduera lineal honek aldatu egin du klima. Eta horrek izugarrizko ondorioak izaten ari da gauza askotan. Beste aldetik, beste arazo nagusi bat izaten ari da lehen gaiak baliabideak gero eta presioa handiagoa egiten dugunez. Horiengan gertatzen ari dena, haien presioa goratzen ari da. Ados. Eta haien kalitatea gero eta okerragoa da. Bai? Orduan ze gertatzen da, gero eta hori, kontsumitzen dugu gehiago, dagoen kantitatea dagoena da, gero eta okerragoa da, eta lortzea hori gero eta garestiagoa da. Orduan horrek sortzen ditu arazoak ez bakarrik inguru giroan, hori guztia ateratzen arrobietatik eta meategietatik, baizik eta baita ere gure ekonomian. Ikustea besterik ez dago, ze arazoak izaten ari da gure enpresak, Volkswagen esaterako, txip arazoak edo hornidura arazoak daudela, horregatik. Mugagabe modu honetan ezin dugulako jarraitu handitzen. Nolabait ere, gure ekonomia gaur egun egiten duena da hartu eta bukatu gainera, hartu etengabe, eta ez hori bakarrik. Gainera beste aldean, ez? Botatzen ditu hondakin pila bat. Gure ekonomiaren beste arazoa da hori, ez? Hondakinena, eta intzuzeren aldaketa klimatikoa berez hori da, ez? Hori da. Atmosfera bera zabortegi bat bezala erabiltzea, ez? Hori da, gure ekonomia oso eraginkorra da lehen gaiak suntsitzen eta hondakinak sortzen. Eta horretan dago bere gakoa. Ekonomia linealaren gakoa hori da. Hori bilakatu dela modelo ekonomiko bat eta business bat. Hori gero eta gehiago eginda, gero eta negozio handiago egiten dute enpresek. Eta horrela ezin da jarraitu, aldatu behar da. Etengabeko hazkundeko modelo hori, 20. mendeko hasierakoa zena, aldatu beharra dago. Eta, Nacho, orain sartuko gara ekonomia zirkularraren kontuan, lehenik galdera bat egin nahi nizun. Erran dugu, gure ekonomiak ez duela ongi funtzionatzen edo ez duela ongi bat egiten gure ekosistemekin eta biosferarekin, agian galdera pixka eta arraroa da, baina hori zer da?
nolabait ere individuen borondate txarraren afera ondorioa, edo nolabait ere sistemak berak baditu inertzia batzuk. Ez dakit sistema hitza bizket zabalegia ez alden? Bai, galdera interesgarria. Nik argi eta garbi edo ikusten dut sistemaren arazoa dela. Eta gaur egungo joku arauekin, entrepresa batek negozio, business egin nahi baldin badu, egin behar duena da modelo horretan sartu. Bai? Bestea, edo orain arte horrela izan da. Baina ze gertatzen da, joku araua horiek edo sistema hori sortzen dugunak pertsona gara. Bai? Orduan, pertsona guztiok gure bakarkasunetik guztion artean sortu dugu sistema hori. Eta guztion artean baita ere aldatu behar dugu. Joku arau horiek, aldatu joku arau horiek, eta aldatu sistemaren arauak eta funtzionatzeko sistema. Orduan biak, ez? Sistema hortarako pentsatuta dago, baina sistema hori gu geuk sortu dugu. Gure bizimodurarekin, gure konsumitzeko erarekin, gure funtzionatzeko erarekin. Azken finean sortu dugu kultura konsumista bat. Eta kultura konsumista horretan sartu egin gara. Ez planeta osoa. Izan gara Europarrak, izan gara Estatu Batuetarrak, izan gara munduko zenbait zonalde berezi batzuk. Gertatzen dena modelu edo eredu bezala, hartu eta bota modelo hori eredugarria izaten ari da eta izan da beste populazio askorentzako, ez? Orduan lehen hori 800 milioi zera konsumitzailea morratua ginen, orain ja 3.000 milioi gara. Orduan ez du ematen. Kontua hori da, ez? Nik uste handizetan ekologistei erraten digute, jode, baina eske gari duzu erraten hau eta mugatzen bestea, baina azkenean fondoan dagoena da, eske planetak ez du ematen. Hori da. No hay. Ez dago. Edo zein kasutan, Nacho, ekonomia zirkularra solastu behar gara gaur, beraz, alternatiba bat, zer da, hola, laburki erranta modu errexen ulertzeko ekonomia zirkularra? Bale, pues ekonomia zirkularra da gure etxea antolatzeko beste modu bat, zeinetan ez da oinarritzen gauzak naturatik hartzea, erabiltzea eta botatzean, baizik eta naturatik dagoeneko hartu ditugun gauzak erabiltzen ditugu, berrerabiltzen ditugu, erabiltzen ditugu berriro, konpontzen ditugu, elkar konpartitzen ditugu, eta azken finean biltziklatzen ditugu. Eta modu honetan, azkenean ez dago atera biderik, osea, ez dugu botatzen. Orduan, botatzen ez baditugu baliabide horiek, ez ditugu baliabide horiek berriro naturatik hartu behar. Eta dauden baliabideak gure ekonomi sisteman gelditzen dira bueltak ematen, etengabe. Hortarako moztu behar ditugu ateraldiak, eta horrela moztuko ditugu sarrerak. Ados. Eta Nacho, entzun dut, ezagita ados egongo zaren, baserri bat izan daitekela, ekonomia zirkular horren adibide mikro bat, nolabait errateko, ez? Hartzen ditugu barazkiak, jaten ditugu hondakinak, ematen zaizkio zerriari, zerriak nolabait ere konpostatzen ditu, ez? Eta ongarriekin berriz ongarritzen dira belaiak, ez? Gainera lagun batek erraten zian ongarri zehitze derra den, ez? Ongarri on egiten duena, gazteleraz fiemo da, baina euskaraz ongarri, ez? On egiten duena. Baserri bat, izan daiteke ekonomia zirkularraren adibide txiki bat? Dudari gabe. Kriston adibide potentea, eta ez bakarrik zuk aipatu duzun horregatik, baizik eta baita ere beste gauza askorengatik. Adibidez, etxe horiek irauteko diseinatuta zeuden mendeak eta mendeak irauten dute eta han dirau. Zeuden altzariak, lanabezak, irauteko pentsatuta zeuden gaur egun ezinezkoa izango zen. Erraz konpontzekoak edo hemen ikusi ditugun eraikin hauek 1000 urte barru ikustea zutik. Zeharo diferentea, baserrekin bai. Hori ikusi egin dugu, lanabezekin baita ere, maiekin, baserretan dauden maiak, aulkiak, horiek, tresneri horiek guztia, irauteko pentsatuta zegoen, konponduta izateko, mantenimendu bat egin ahal izateko. Eta ez bakarrik hori, baizik eta baita ere, baserriaren kulturaren barruan, kultura horren barruan, elkar bizitza eta elkar lana sustatzen zen, eta pentsatuta zegoen hortarako. Han dauden 1000 adibide euskal kulturan, auzolanak, batzarreak eta horiek guztiak, nola amankomuneko elkarbizitza hori sustatzen zen, kultura hortatik. Gaur egun aurkitzen duguna zer da? Pues zeharo diferentea. Aurkitzen duguna da individualismoa, etxe txikiak, konpondu ezin daitezkenak, irauteko belioz dutenak, bizitzeko larri batzuk, eta arazoak dauzkatenak, ez?
Orduan, karo, gure gaur egungo etxe bizitza gehienak ekonomia lineal baten koordenada barruan daude. Bai. Baserrien kultura edo gure kultura bai hemengoa eta bai Europa osokoa, edo bai, landaremuko kultura orokorrean oso zirkularra izan da. Zer esan nahi du honek, bueltatu behar garela baserrietako bizimodura? Hombre, moldatu aldugu. Gauza asko ikasi aldugu gure arbasoengandik, bai, eta gaur egunean landaremuan bizi garenongandik gauza asko ikas daitezke, baina gaur egun daukagu jakintza eta teknologia beraiek ez zutena. Claro. Bai, eta hori guztia aplikatu aldugu, baina koordenada hauekin. Ez ekonomia linealaren eta lehiakortasunaren eta individualismoaren koordinadekin. Edo zein kasutan, iruditzen zait, mezu potentea 21. mendean erratea, bueno, seguraski ein batean itzuli behar garela edo badugula zer ikasi baserriko bizitzatik, ez? Dudarik ez. Edo zein kasutan, Nacho, aipatu duzu, baserriko lanabesak, tresneriak, elementuak, zaudela egina nola baitere, erraz konpontzeko, erraz ordezkatzeko, eta honen aritik bertze galdera bat. Azkenean, batzutan iruditzen zait, ekonomia zirkularraren aritik eta erraten dugu, ez, birziklatu behar da, berrerabili eta bar, ez? Eta jartzen da fokoa pertsonan, ez, individuan. Baina, karo, tetrabrik bat, baldin bada imposiblea hori birziklatzea, nolabait ere hor gutxi egin dezake individuo batek, ez? Industriak nolabait ere behar ditu ekoitzi gauzak bertzen modu batean eta izatea errexak adibidez birziklatzeko. Dudarik ez, ez horiek dira gakoak, ekonomia zirkularraren gakoa da diseinua. Diseinua goitik bera, ez? Diseinatu behar dira konsumitze prozesua, diseinatu behar dira beste modu batera gauzak. Diseinatuta egon behar dira modu batean pentsatuta konpartituak izateko, irauteko, konponduta ahal izateko, eta azken finean, berriro berfabrikatua izateko, eta azken adibide bezala, birziklatua izateko. Baina birziklapena, ekonomia zirkularraren barruan, azkenengo aukera da. Azkenekoa da. Azkenengo aukera. Horren barruan dago, baina azkenengo aukera bada. Hori baino lehenetsi behar dugu, hori prebentzioa, berrerabilpena, konponketa, gauza asko daude, ekonomia zirkularraren barruan, birziklatzea baino. Eta Nacho, karo, guzti hori nolabait ere erreixa da erraten, ez? Eta jende guztiak erraten du, pues bai, de muy sentido común. Baina hori egitea bertze kontu bat da, ez? Zertaz, batez ere enpresako, jabeari garestiago ateratzen zaiolako. Gaur egun merkeago da, igual, ez? Egitea gauza bat, eusarri tirar eta tira aurrera. Hori horrela da, baina gaur egungo arauak eta joku arauak pentsatuta daudelako ekonomia lineal batetarako. Zeinetan, askoz ere merkeagoa da adibidez, plastiko bat hartzea petroliotik eratorritako eta beste kontinente batean sortutako plastiko bat hartu, botila bat egin, erabilera bakarreko ur botila egin eta bota, eta gero botila hori bukatuko da itsasoan eta kriston arazoak izango ditu, hori askoz ere merkeagoa da eta bizniz da, eta beste aldean adibidez, kristalesko botil bat, erabiltzea, gero garbitzea eta berriro erabiltzea, ez da hain bizniz gaur egungo arauekin. Orduan hori da arazoa. Sistema honek jarri dizkigun arauak, pentsatuta daudelako, hartu eta bota, ekonomia lineal hortarako. Baina gauzak aldatzen ari dira. Eta niri duritzen zait, gainera, ein batean denei egiten zaigula arront zentzu komunekoa, ez? Denei duritzen zaigu pixkat arraroa hartzea botilak, hartu eta bota. Adibidez, aipatu duzu botilarena, eta nik uste dela nahiko adibide ilustratiboa, ez? Seguraski lehen gure amatxiek eta erabat, ohituta zeuden, hartu esne botila, garbitu eta eskatu berriz, ez? Edo ni Argentinara joan nintzelik, oroitzen naiz, zuk zerbeza botila, salta zerbeza botila bat eskatu nahi bat zenuen, behar zenuen kaskoa eraman. Bertzeraz ez zenuen lortzen, ez? Hori da zirkularidadearen adibide bat. Hori da oso adibide potentea, eta hori, zu Argentina ezagutu duzu, baina nik hori ezagutu dut hemen Iruñan. Bai, karo, hain urrutira joan gabe, eta hori ezagutu aldugu danok gaur egun Iruñan ere bai, edo gure inguruan. Eta adibidez, ostalaritzan horrela funtzionatzen jarraitzen da. Claro, egia da. Ostalaritzan jarraitzen da, enbasea gora eta bera, joan eta etorri egiten dute.
baino sartzen garenean beste dinamika horretan entrepresak, ekoizten duten entrepresak oso urruti daudela, edo tartean dauden bitartekariak hipermerkatuak eta bar, ez badute bere gain hartzea lan hori, orduan, klaro, linealtasunean sartzen gara. Bai. Dena den hori aldatzen ari da. Aldatzen ari da eta gaur egun Nafarroan adibide asko daude, zenbait froga egin dira, sistema hauekin, sistemas de depósito, devolución y retorno deitzen dira. SDR. Bai. Orden inguruan froga asko egin dira, arras interesgarriak direnak, eta hilabete hauetan Madrilen aprobatzen ari den hondakinen legedi berrian aurre ikusten da sistema horiek ezartzea. Eta sistema horiek ezartzen ari da Europa osoa. Alemanian aspaldin daude, Austrian ere bai, orain Portugalen hasiko dira, Frantzian ere bai, zeta oso logikoa da. Oso logikoa da, berrerabilpena, birziklapenaren baino leheno dagoelako. Azkenean teknologia batzuk inventatuak daude, ez? Beti gaude I+D-arekin eta gauza honditzia eginak daude. Nacho, galdetu nahi nizun azkeneko gauza bat. Aipatu dugu, ekonomia zirkularra erraten dugu, eta, hor norabait ere egotea etengabe bueltaka ja erauziak diren material horiek berrerabiliz, baino, karo, hala ere, gaur erabiltzen dugu material kantitatea izugarria da. Horrek erran nahi du ekonomia zirkularra bai, baino oraindik ere txikiago izan behar dela, jeitxu behar dugula gure kontsumo maila? Inondik inora ez. Egin behar duguna da aldatu konsumitzeko forma. Hori bai egin behar dugula. Eta hori egiten ari gara, modu batera edo bestera. Egin behar duguna da pasatzea gauzak konsumitzetik zerbitzuak kontratatzera. Eta hori egiten dute, gazteek gero eta gehiago egiten dute, ja ez dute CD-rik erosten. Egiten dutena da, ordaindu, lizentzia bat deskargatzeko artxibo bat. Orduan, han dago ekonomiaren desmaterializazioi bat. Kontratatzen dituzu zerbitzuak, gauzen jabe izan ordez. Konpartitzen duzu kotxea, konpartitzen duzu etxea, konpartitzen duzu arropa, bigarren eskuko erabilera oso zabalduta dago, duela ez hainbeste urte oso arraroa zen, bigarren eskuko sistemak eta hori guztia da aldaketa bat berrerabilpena sustatzen duena eta Europak bultzatzen ari dena. Orduan hori txirimiri bat bezala aldaketa hori bustitzen ari da dena. Eta horregatik esaten dut hori kinu berdeak edo ezakit nola aipatu, gauzak aldatzen ari dela, apurka eta hori, eta gu uste, baina askoz ere azkarrago. Nacho, bukatzeko, ez dakit izendatzen alduzun, bertze kimu horietako bat, erran nahi dut, zirkularidade hori lortzeko neurri politiko konkretu bat, izendatu besterik ez. Batez bi proposatuko izkizut. Zein hobe. Bat, lehen aipatu dugun kontu batekin lotuta, ez? Esan dugu hori, gaur egun biznis dela, ekartzea, botil bat, plastikozko botil bat beste kontinentetik, biznis zela, eta botil bat garbitzea ez zela biznis. Horregatik entrepresak gehienetan egiten dute hartu eta bota plastikozko botilekin. Zergatik? Fiskalitatea jarrita dagoelako pertsonen kontratatzioan. Pertsona bat kontratatzea hau egiteko oso garestia da. Baina ekartzea lehen gai bat munduko beste puntatik auskalo ze baldintzatan erauzi egin dute. Eta gero, ingurugiro arazo bat sortuko duena, hori oso merkea da. Globalizazioari esker, dauden nazioarteko akordiak errazten dute hori. Baina pertsona bat kontratatzea oso zaila da, oso zaila eta garestia. Orduan hori, fiskalitatea puntua aldatu beharko zen. Igual, erraztu jendearen kontratazioa eta zailtasun gehiago jartzea kutsatzeari eta lehen gaien zautzeari. Hori bat, eta gero beste bat mugikorrekin lotuta, ez? Danok daukagu mugikor bat, mugikor batean, egongo dira 30 elementu diferente, naturatik hartzen ditugunak, danak naturan daude 30 horiek, eta horietatik erdia edo oso kutsakorrak edo oso urriak dira. Orduan arazo ikaragarria handia da. Mugikorrak, gauza batengatik edo besteengatik, urte bat, 2 urtez, gehienez, irauten dute. Aldatu egin behar dugu. Eta oso zaila da, mantentzea mugikor bat, 4-5 urtez funtzionatzen ongi. Gaurkotua eta hori guztia. Zergatik?
diseinatuta daudelako horrela funtzionatzeko. Dira, ungitze programatu edo zahartze programatu. Hori da, Historia horri. zergatik ez da ateratzen lege bat esanez mugikor batek izan behar duela garantia 10 urtekoa. Begira. Jazta, oso erraza izango zen. Mugikorrak beste modu batera egingo ziren. Egingo ziren, hori, pues, zera, irauteko, pentsatuta egongo ziren, bai, konpondu ahal izateko, bai, piezak errexaldatzeko. eta hori da kontu bat egiteko oso erraza dena. 10 urteko bermea jartzea tresneri elektroniko guztietan, adibidez. Ba hortxen, Natxoren proposamenak, Natxoren hausnarketak, mila esker handit, hau sarrera txiki bat izan da, ekonomia zirkularraren gai, bueno, interesgarri horri, etorkizunean gero eta zentralago izango dena, eta ba hori, mila esker handit Natxo laguntzeagatik hobe ulertzen. Bale, zuei, mila esker.